Bai, nik 3 bertsolariren izenak proposatu nahi ditut, bertsoan historiarako. 3 adibide modun ekarri ditut, 3 adibide berri, emakume bertsolariak beti plazan aritu diren adierazgarri. Hori da hitzaldiaren titulua, hori ikergazteko iaz, udaberriko jardunaldietan aurkeztu nun, eta argitaratu gendun artikulu modun. Bertan azkenian egiten detena da, 3 adibide hauek ekarri, historian zehar 19. mendeko 3 emakume dira, kantuan aritu ziren plazan, eta orain arte nolabait izkutuan pasa zaizkigu edo itzalian pasa zaizkigu, eta nik uste dut ez dela inola ere adibide bakarrak ez dirala, askoz gehiago dirala. Nik pixka bat tesi egiten aritu nahi zen bitarte honetan ikusi detena da zenbat eta atzerago joan emakumeak orduan da presentzia handigoa daukatela bertso munduan, eta zenbat eta gaur egunerago etorri, hor 19. mendealde hortan edo, hor asko izkutatu egiten dirala, ezta? Izen horiek, eta pixka bat badakigu aritu zirala kantuan, ze testigantzak badaude, baina izena bizenak eta ez ditugu bildu. Eta orduan hor ikusten da ikustezintasun bat badagola emakumeekiko, eta pixka bat horren adibide moduan ekarri ditut 3 emakume hauek, ezta? Nola iritsi nahi zen hortara, tesirako ari nintzala, nolabait ari nintzen itsu bertsolarien inguruko lan bat egiten, eta konturatu nintzen bertso paperak saltzen zituzten itsu hauek asko eta asko ez zirala bakarrik aritzen kantuan, baizik eta andre gizonak aritzen zirala kantuan, eta testigantzak daude gainera esaten zutenak, nola kantatzen zuten itsuak bere andriakin, da hola daude pixka bat, eta beren gizonezkoen itzalean edo gelditu dira emakume hauek. 3 emakumean izenak dira Manuela Etxarri, Isaban Jaioa, Leitzan Azila, eta gero Segurara etorri zana, eta Segurako itsuarekin ezkondu zen, eta plazan aritu zen berakin kantuan. Bigarrena da Juana Manuela Irusta, Elgoibarren jaio zana, Asteasura ezkondu zana, eta Asteasuko itsuarekin, Pedro Mari Etxeburuarekin aritu zen plazan. Eta 3. emakumea da Jacinta Arruti, Asteasukoa, eta Asteasuko beste itsuarekin, 2 lengusu ziren, eta nolabait biak aitzen ziren kantuan, eta Juan Ignacio Etxeburua zuen izena, eta harekin aritu zen plazan kantuan. Orduan, hori da pixka nik egin detena, 3 emakume horien biografia txiki batzuk egin ditut, jaiotzak eta heriotzak, eta nola izan zituen, ze familia izan zuten, eta ahal izan duten gutxi hori ekarri nahi izan dut, ezta? Nolabait beste ikerketa batzun hari mutur bezala utzi ditut aurrerako.